honetako programan munduko medikuak elkarteak egiten duen lana ezagutzera gonbidatzen zaituztegu. Nafarroan martxan dituzten programen artean aipatzekoak dira emakume afrikarrek sufritzen dituzten ablazioak saihesteko abiatutako programa eta baita prostituzioan dauden emakumei eskaintzen dieten arreta. Aste honetan elkarteko bikiderekin mintzatu gara. Munduko medikuak sare bat gara. Behar bada ulertzeko horrela esplikatu dezakegu. Sare honetan adibidez, Nafarroan hiru proiektu orokorrean ditugu, gauza gehiago lantzen ditugu, baina hiru proiektu zehazki ditugu. Eta gero lotuta gaude beste autonomia erkidegotan Espainian lotzen gara eta beste proiektu batzuk ditugu. Adibidez daukagu Gazan edo Afrikan edo errefuxiatuekin Grezian horrela. Eta gero beste herrialdetan ere badaude munduko medikuak eta beraiekin ere lan egiten dugu, adibidez Frantziako munduko medikuak, Alemanikoak edo esan dudan bezala Greziakoekin. Hemen Nafarroan proiektu bat da emakumeen aurkako ablazioa proiektua eta aurten 10 urte egin ditugu. Proiektu honek kudeatzen du Fatima Jarra, afrikarrak, eta berak 4 urterekin sufritu zuen ablazioa Afrikan, beraz berak ondo dakiz ondorioak dituen ablazioak. 10 urte hauetan aurrerapauso handiak eman ditugu, ze oso zaila izan da Afrikar komunitatearekin kontaktatzea hemen Nafarroan eta saltzea zeintzuk diren ondorio hauek, fisikoak eta psikologikoak direla. Orduan, behin kontaktatuta egiten dugun lana da alde batetik emakumeekin, 250 emakume ingurua ablazioa sufritu dute hemen Nafarroan, eta askok ez dakite ondorio hauek zeintzuk dira. Askotan dira fisikoak, adibidez zistitiak edo harreman sexualak edukitzen dituztenean arazo asko dituzte eta hauek dakarte psikologiko ondorioak. Beraz, tailerrak egiten ditugu beraiekin eta ahalduntzen ditugu bat ere. Informazioa ematen diegu eta ahalduntzen ditugu. Beste alde, baditugu ere beste proiektuak hauekin lotuta eta prebentzioa da. Aurren prebentzioa. Nafarroan badakigu 200 ume inguru arriskuan daudela ablazioa sufritzea, baina ez da ablazioa Nafarroan egiten, hau importantea da jakitea. Gertatzen da oporretan Afrikara joaten direnean. Honekin zer egiten dugu? Ba, hitz egin genuen Nafar gobernuarekin eta protokolo bat egin dugu. Protokolo honek esaten duena da ziurtagiri batekin joan behar direla Afrikara oporretan joaten direnean eta ziurtagiri horretan jartzen du ezin zaiola ezer gertatu ume horri. Zio zer gertatzen bazaio, bere gurasoak arriskuan daude kartzelara joateko. Hau nahiko gogorra badirudi ere ez da inoiz gertatzen, da prebentzioa eta momentuz funtzionatzen du. Nik uste dut informazio falta handia dagoela ablazioarekin. Adibidez, beti lotzen dugu islam erlijioarekin eta ez da erlijio asunto bat. Islamean ez du inon jartzen ablazioa egin behar dela. Kultura bada. Beraientzat oso importantea da ablazioa egitea eta guk hemendikan esaten duguna da ezin ditugula errudunak egin. Adibidez, Fatimak beti esaten du bere esperientziarekin, bere amona ez dela erruduna egin zuenarekin edo bere izeba izaten dira normalen egiten dituztenak, ez, familian. Orduan, beraientzat oso importantea da, ze horrela eskonduko zara, emakume garbi bat zara, behar dutena da informazioa batez ere. Horregatik oso importantea da sentsibilizazioa egitea, bai hemen, bai Afrikan. Hemen zaila balin bada, imaginatu Afrikan oso zaila da egitea, baina beste erronka bat da. Bai, Arrosadian ere proiektu bat daukagu, ikusi genuen immigrazio handia dagoela auzo horretan, eta modu batean arazoak zeuden, ez? Bizikidetza arloan. Beraz, pentsatu genuen importantea zala alde batetik immigranteekin lan egitea eta gero auzoko bizilagunekin ere auzo sendo bat egiteko. Zer egiten dugu alde batetik aurrekin lan egiten dugu oso erresa dela gainera eta oso polita da, ze haientzat dena oso naturala da. Beraz, egiten duguna da landu kultura ezberdinak eta ipuin kontalariak egiten ditugu adibidez, edo tailerrak eta horrelakoak.
Gero ere, badaude emakume errumaniar asko eta gaztelania erakusten diegu. Eta ere, egiten ditugu tailer batzuk oso kuriosoak dira, arteterapia deitzen dira, orduan eskulanak egiten ditugu tailer horietan emakume imigranteekin, beraiek bere kultura kontatzen digute, terapia egiten dute askotan, eta gero guk ere gure kultura aurkezten diegu. Horrela da, eta gainera auzoan ere parte hartzen dugu, aktiboki, adibidez, Olentzerora juten, inauterietan parte hartzen, beraz, egiten duguna da, kultura guztiak elkartu, bizikidetza sendo bat eta politia izateko arrosadean. Proiektu ezberdina daude, eta haietako bat da guk duguna dela prostituzio goran dauden emakumeak. Vale, bueno, prostituzio goran dauden pertsonei arreta eta atentzia, baina gehiengo da, haundien emakumeak, orduan emakumei arreta eta atentzia. Proiektu honek darama estatu mailako munduko medikoetan 1983-tik eta hemen Nafarroako kasuan 11 urte gaten du proiektuek. Orduan, bueno, batez ere munduko medikoak batu bi helburu nagusi, lehenengoa dela pertsona guztiek, pertsona garelako, osasun eskubide unibertsaleko sarrera izatea, bueno, eskubide hori dagola, existitzen dela jakitea eta gainera erabiltzea. Ulertuz osasuna zerbait globala bezala, ez? Fisikoki, psikologikoki, sozialki ongi gaudenean, pentsatzen dugu edo guk hartzen dugu osasuntsu gaudela. Hoi alde batetik. Eta bertze aldetik izango zen aldaketa sustatzea. Bale? Zetaz, guk lan iten dugun proiektu ezberdinetatik ikusten aldugu nola eskubide ezberdin haunitz, eskubide diferentea haunitz urratzen diren. Orden hoiek, hoien testigantzak hartu eta salatu iten dugu berriro ez pasteko egoera hauek. Zoi izango zen bi helburu nagusiek. Eta hortik hasita gure prostituzioko ere mutik iten dugun lana dire hiru blok ezberdinetan igual banatzen aldena. Bale? Lehenengoa da klub eta pisuetara irteerak. Enkuadratzen gara Nafarroan dauden klub eta pisu ezberdinetara, prostituzio egoera dagoena, emakumeak prostituzio egoeran daudenen, eta beraiekin iten ditugu tailer soziosanitario ezberdinak. Gu prestatzen ditugu, hemen eta bertze proiektutan supergarrantzitsu ere voluntarioa diren pertsonen lana, ze beraiek gabe ez dugu lertzen gure lana aurrera gaten aldenik, eta beraiek dire gauza hauek haunitz ematen duztenak aintzinet, eta egiten dutena posible izatea. Orduan, bueno, pues tailer hauek prestatzen dugu izaten aldirela emakumeek errandakutelako interesatzen zaiela edo guk usten dugulako interesgarria direla, batez ere da eskubide eta rekurtso buruzko informazioa, ze bueno, pues batzutan segun nondik heldu garen, segun aldatzen direla rekurtsoak ere eta bueno, pixket informatza eta gero informazioi baliatu, osea bakoitzak informazio horren erabilera bat itea. Eta bigarren blokea hau dela guretako ere arras importantea izango zen sentsibilizazioa, ez? Gehien bat gazte institutuetara gaten gara emakume kontatzen dakuten errealitate hau guk lehenengo pertsonan kontatu diguten hau transmititzera, gizarteari trasladatzera. Bai? Eta, bueno, izaten du nahiko harrera ona du azkenean, ez? Eta bueno, prostituzioak biltzen duen tabua, prostituzioa biltzen duen estereotipoak, estigma, orden garrantzitsu iruditzen zaigu gauza horiek lantzea. Eta hirugarren blokeat izan entzela inzidentzia politikoa eta soziala, ez? Aldaketa sustatzeko, lehen aipatzen genuen lehenengo helburu horietako bat dela aldaketa bat sustatzea. Pues uste duguleko pertsona garela gizarte honetan gustatzen ez zaigun gauza horiek denak aldatzeko badugun boterea, ez? Badugule pertsonek. Orduan hor hiru bloke horietan mugitzen gara proiektu honetatik.